Aizu baino, nola ez da daiteke kakaoa, azukrerik gabekoa? Kakaoa ez dauka azukrerik. Kakaoa, bakarrik. Sartuko ditugu, 2 edo 3 koilarata. Eta behatxa sartu daiteke? Bat! Hobeto 3 botatzen badizkio. 3? Bai! Begira. Dira, 2, baina ni 3 nahi dut. Kontuz! Bota 3 garrena. 2 terdi? Bale, 2 terdi. Venga, tratua dago. Eta zurreri gabe, igual. Ez baina aldatik du. Igual oso gozateak. Bueno, aizuek, ni banoa, gorputza berotzera. Gorputza berotzera. Gero kirola egitera, Bale, laguntza beharko dute. Bale, atu indarrak, bale? Baite? Zer moduzu arra? Zein energia duen neska honek. Aterako ditugu? Bai, edo minutu bat gehiago. Minutu bat! Bueno, bitartean hemen igual siestatxo bat botako dut, ya, gero esnatu. Siesta bota dezakezu nahi zure? Mira, que te cuento una cosa. Kontu! Iese Te voy a contar una cosa. Que no vas a ir al ¡Quédate! Betilo. Ez da karrera da imagine gatuta da. Beti logura ekin. Garbitu nahirik gauta egun nabil Euskal Herriko Mr. Proper iletsuan nauzuenik kilo batzukin baina garbitu nahirik nabil zela korbana hemendik koipea dirudi izango alda txuletoia saltxitxoia da ara hemen izango dut lana Apa, arratsaldeon ongi etorriak. Neure burua aurkeztuko dut. Ni Baierino dut izena eta ikusten duzuenez garbitzea dut gustuko. Bueno, eta dena txuguntzea eta zuek hor dena lurrera botatzen duzuenean, baina atzetik noa eta dena garbitu. Bai, baina gaurkoan zuek ere ni lagunduko nauzue dena garbitzen. Ondo? Bai? Seguru baietz. Bai. Garbitzeaz gain. Nik maite dut arropa hartu, ta tolestu kutxan sartu bai, ta gordetu. Zikinkeria zaldendu. Hau pena, hemen bilduta dago dena. Banoa, baina aurretik, garbituko dut berriz.
gauzatxo bat edo bi, ez gehiago. Dago esaldi oso garrantzitsu bat denok ikasi beharko genukeena. Horrela esaten du. Ez egin gaur, bihar egin dezakezuna. Ez ahaztu hori oso garrantzitsua da. Eta beste gauzatxo bat, espero dut zarata gilegirik ez egitea, zuen txaloekin eta bar. Zen alferkeria ama guztien ama da, eta ama bateri errespetatu egin behar zaio. Nik asko errespetatzen dut dena. Bueno, batez ere lo gurea eta lo egiteko gogoak asko errespetatzen ditut. Badirudi gauza bera dela baina, beste egun batean azalduko dizuen. Bihar, edo etxi, infusio bat hartzera noa. Zenbat hitz egin dudan, baso bat esne da oerani. Banoa, esnatzen banaiz, agian pisa egitera noa. Edo ta erdira, mugitzera animatzen bazaituzte. Zuek arnasa hartu eta horra esan. Horrela esan behar duzue. Ederra gaurkoa atxeden hartzeko garaiai ditzi da. Biharko, hobeto, biharko nik gaur lo egin behar dut. Biharko, hobeto, biharko nik gaur lo egin behar eskerrik asko! Giarrak ditu ezinik jaikitzen bazara, proteina batidoaren marzututa da. Limoizuko epel batetan lara, kirola ropa jarrita prest egongo zara. Bazuntza berotzera, urnin jokin eta iteri egitea. Buruatari barako ezin dobea da, zungia txikiena ere indartu bada. Goiko aldean mia behar, bikiak atxaldeon! Zer modu zaudete? Nola? Ni pizpirina naiz, ta kirola egitera torri naiz. Zer, zuek gorputz horiek mugitzeko prest? Nola? Merendatu duzu ezta? Ba, venga, altxatu ipurdi horiek, venga, zuen laguntza behar dut eta. Venga, gora! Oso ondo! Bale, zer egin behar da, kirola egin baino lehen. Ea nor dakien? Ui, kalentatu, berotu hori da. Berotu, ba bueno, hasiko gara gure gorputzak berotzen baietz. Bai, eta horretarako musika beharko dugu ezta? Bai, venga, Mikel, musikatxo bizka bat, mesedez. Venga, gora? Hola, hola, martxa, tope! Oso go! Orain, aldu zuen lekutxoa? Hola, ireki eskuak, minik egin gabe, eta guazen ezkerraldera. Tomatxa! Eskuinaldera. Tomatxa! Oso ondo! Jarraitu! Hola! Hola!
tiroketa hasi dugu, eta nire pisukideak non daude? Ikusalditu zuen betilota Ballerino? Hemendik ziren? Bai, eta orai? Ze alferrontziak diren. Begira, zuen laguntza beharko dut, bai? Eseri? Eta orain, hasiko gara, deitzen Ballerin hori, bai? Hirubi bat esaten dudanean esango dugu. Ballerino! Bale? Venga, Bat, bi, ta hiru. Ballerino! Berriz, venga. Bat, bi, ta hiru. Ballerino! Jama! Pixkat altuago, Venga. Bat, bi, ta hiru. Baina, ze gertatzen da, zer da istilu hau? Izerdi alda kopetan daukazun hori. Ai, Ballerino! Begira, zegun eder egiten duen gaur kirola egiteko! Guazen gure bizitza aldatzera, hobetzera, zaintzera! Karo, bai, eta ziur zikintzera. Arima garbitzera, Ballerino! Bai, Uria, garbitzera, bai, eguna proposa da, eta eguraldi ona egiten du denon artean garbitzeko. Entrenatzeko, Ballerino, begira, Garbitzeko? Entrenatzeko! Bueno, garbitzeko ere, bai. Luzatzeko,